talento era un día. Vas a ir en útico, vas a ser quien hace un zen, veré talento a. Vino un galetín si yo ten. Venga, sube talento a, eta este quien. Triste según eta, batzu quise que ahí ten si yo ten. Veré talento a, que tu ver su de la era que suen, eta galesta así zen. ¿Zer da talento a? Bereziki ondo egiten dezun gauza bat da. Gaitasun bat, doain bat, baina non dago? Talentua zure bihotzean dago, zure gorputzean, zure gogoetan, zure esku, zure barruan, zure barruan bilatu behar duzu. Lasai egon, agertuko da, denek daukagu talentu bat, bi edo hik gehiago. Nora joan naiteke bila? Agian, ikastolan aurkituko duzu edo mendian, ondartzan, Afrikan, supermerkatuan. Saiatzen bazara topatuko duzu. Nork dauka talentua? Bizidun guztiek, ume txikiek, aiton amonek, gazteak, animaliak, denok dugu talentu bat. Nola ikusiko dut? Ikusi, ba ez da beti ikusten, azkarra da, ausarta, polita, urdina izan daiteke, poza, pasioa, desioa, asebetetzea, sentituko duzu. Galdetzen zuz, egun, lasaiago, alaiago eta erlaxatuago zegoen, talentu baten txinkarta sentitu zuen. Bere talentua aurkitzeko bidean zegoen bere lagunen jarrera eta harremanak aldatzen sumatzen zituen. Talentuari buruz jakin nahiak gelan hausnarketa sortu zuen. Denak desberdinak garenak denok ditugula talentuak eta guztiak onak direla, konturatu ziren. Talentuen batuak aberazten gaitu. Marrazkilariak, abeslariak, matematikoak, argazkilariak, hizkuntzalariak, laguntzaileak, sastikoak, animalia maitaleak, musikariak, irakurleak, eskuzabalak, kuriosoak, futbolariak, diseinatzaileak, gelako ume guztien talentuak, gelan beharrezkoak eta erabilgarriak zirela konturatu ziren. Pazientzia, kuriositatea eta gogoa bere talentuak ziren. Eta horiek gelako guztien talentuak batu zituzten. Talento guztien baturak ekipo beago egiten gaitu. Hau, arribo!